Egun Euskal Herrian, gizarteren gehiengoak, jendarteren gehiengoak, bat egiten duen nolabaiteko egitasmo baten aurrean aurkitzen gara. Egitasmo hori oinarritzen da egin handi batean, ba, giza eskubideen ikuspegitik bat egiten dutela gehiengo batek Euskal Preso eta Iheslarien etxeratzea horren aldeko apustuagaz, eta horregaz batera, edo horrekin batera, Estatu Espainialari eta Estatu Frantziarrari enplazamendu garbi bat aurkezten die, non adierazten dugun garbiki modu diferentetan Euskal Gizartaren gehiengo batek, ba, konponbide klabetan jartzearen aldeko apustu egin beharko lukela, eta zentzu horretan, ba, pausu erabaki horrak egon beharko lukela, ba, herri honetan, dagokigun edo eskubide daukogun, bakeskena toki baten testu inguruan aurkitzeko. Egitasmo hau, mobilitapsioa deitu diogu, eta mobilitapsioa deitu diogu arrazoi konkretu bategaitik. Batetik, eta nagusiki, mobilizazio bat alako. Euskal Preso eta Iheslarien etxeratzen aldeko mobilizazio bat alako. Mobilitapsioa Durangoko kaleetan barrena. Mobilitapsioak eukingo duen noiteko izaera, zabala, parte hartzailea, herritarra, alaia, baina aldiberdian ere, aldarrikatzailea, implikatzailea, abenduaren 8an egingo genuke, arratsaldeko 3etan, Landakotik hasita. Horre badago aipu Victor Rugoren aipu famatu bat, ez? Ta, Euskal Herria Pirineoaren bi aldetan dantzatzen den herria dala, ez? Ba, guk, bueno, dantzan bidez, 8an, bueno, borrokatuko gara, ez da? Baina alanda, mobilizazio bat izaten jarraitzen dago, ez? Lipdaba bera, bueno, pizkate, ba, zertzelada batzuk edo, ez? Emotiarren, bueno, rekorrido bada berez, Lipdaba, Durangoko aldezarreko bikaletan banatuko dan rekorrido bat, eta Durangoko bikale hauek 11 gunetan berezi ditugu. Hasikeran ez genuen uste horrelako dimensio hartuko zabenik, ez? Horrelako pesatzen ginen lista txiki bitxo bategaz moldatuko ginala, baina jende hasi da batzen eta azkenen, bueno, lista bera itxi behar izan dugu. 6.000 pertsonako linda baten bilagoa zela. 6.000 pertsonak gitxienez parte hartuko duten linda baten bilagoa zela. Ez dakigu lortuko dugun. Milaka pertsona ziur emongo digutela bereen atxikimendu, bereen baiezkoa. Oilaera dinamiko hortan lortu nahi dugulako gainera mobilizazio guzti hau, ez? Jendea gehitzen doan eta gehitzen doan ekimen bat, enplazamendu bat, plazaratze bat, ekimen xume bat, baina aldi berdinean edukiz ornitua egongo dana, ez? Eta horren atzean etengabe egongo dana aldarri ozen eta garbi bat, ez? Hala, Euskal Preso eta Iheslarien etxeratzen aldeko jarrera irmo bat dagoela herri honetan, Euskal Gizartearen gehiengoa bat egiten duela aldarri horregaz, eta benetan Estatu Espainiarrari eta Estatu Frantziarrari behingoagatik konponbide klabetan jartzeko ezinbesteko oihu bat bilakatuko delako.